Zer moldatu duzu bidai hortatik? Inspiratu gara, han erabiltzen dute asko, mundu guztian erabiltzen den produktu bat, oilaskoa da, oilaskotik arraultza atera dugu, eta Mongolian asko baratzatik bizi dira, beraz patata eta bebai ekarri dugu, eta barazki moduan piper morroia. Zeran ere nahiko erabiltzen dute, eta landu dugu plater bat kondimentu hauekin. Gurina ere asko eta asko lantzen dute. Patata purea bat egingo dugu, ez? Patata krema bat egingo dugu, arrautzak eman dugu temperatura basuan ja jarri dugu 63 gradutara egosten 40 minutuz, eta gero egin duguna da el piper morroiakin, txingarretan zuestitu eta erre, eta gero erabili dugu berak soltatzen duen ura bakarrik. Piperra gero ja txuleteri guarnizio moduan jartzen diogu guk jatetzean, baina ur hori ez diogu botatzen. Ezkenen piper morroak urpila botatzen du. Hori da. Eta ur hori guretzako... Ura da bakarrik, hau da piper morroan ura. Piper morroian ura eta guretzako hau da urre likidoa, usain du. Zora harria. Etxeko usaina, ez da, baina hori betiko usaina. Azkenean platera da, arrautzak temperatura basuan, patata krema eta piper morroa lodituarekin. Loditu ingo dugu gero pizkat, Nik lagundu nahi badia zu, zigor... Bai, patatak joango naiz, patata purea egiten. Patata purea, eta nik joango naiz esplikatzen, patata purea barik krema bat dala, ze hau ez da patata egosi bat uretan egosten dala, eta gero patata hori uretatik atara eta gehitzen diogula bai esne pizkat, arrautza gorringoa eta ondu, baizik eta likido guztiak, erabiltzen ditugun likido guztiak patata barruan egongo dira. Ez dugu uretan egosiko. Ja esnetan, esne gainetan eta gurinetan egosiko dugu. Onduko dugu piperrauts apur batekin, gero nuez moskada pizkat bebai botako diogu, hori da, eta nola ez, ainanako gatza pizka bat. Horrekin, patata krema egingo dugu purea barik. Plater barruan, plater azpian jarriko diogu, gainean arraultza, eta gero ikusiko dugu pausuz pausu likidoa nola egiten dugun, bale? Patatak betiko moduan, zigor. Apurtuta ero zutituta? Hori da, apurtu, kaskatu, kraks egin behar du, ze patatari fekula atara beharko diogu loditzeko gero patata krema. Eta esan duzu, esnetan eta egosiko dugula? Uretan beharrean, esnetan egosi? Bai, erdia esnea eta erdia esne gaina. Emeti dukogu prest, listo, ja nahasketa eginda. Ez dauka trukori bape, bakarrik erdia honena esnea da, eta beste erdia esne gaina. Esaten izu moduan, kraks. Apurtu inbar da. Entzuten da? Eta horrekin zer lortzen dugu binat? Patatak fekula ateratzea, bale? Eta ja, fekula hau porrusaldak egiteko baita ere, eta bai, sendotzeko porrusaldan salda, kaskau egin behar da. Eta ez badugu nahi, sendotzea salda hori, egingo genuke, moztu. Baina zu porrusal daiten badakizu, baina goi mailako sukaldariak badakizue patataga batzuk Errioxarrera prestatzen, ero porrusalda bat, galdetu iten dut. Jendeak hori uste du, jendeak uste du. Eta azkenean, oinarria zuena zein zazan porrusalda. Hori da, oinarria, eta nik bertako bezkaria ni beti izaten dut, hori jakin barik ezin dala sukaldean jakin. Osea, porrusalda on batekin, indaba on batzuk egin, lenteja on batzuk egin, dilista batzuk, edo dana dala, ez da? Egiten duzuna azkenean, da gure sukaldaritza ikasi behar da. Eta handik gero ja joan alzara fusionatzen edo beste esperientzi berri batzuk ezagutzen. Eta hori beste alde izango jendeana, sukaldariak, langileok, bertakoak, ze jaten duzue? Basuen baskaria, gure eguneroko baskari izaten da, ez? Gu Jauregi barrian beti iten dugu, aste arteetan kollara platera. Normalean, edo dilistak, edo garbantxoak, edo indabak, edo... Hori, astelena jai izan da, ez? Astelena jai izan da. Aste arte da lehenengo gona. Hori da. Aste azkenetan, barazkia. Barazkia, produktua temporadakoa. Orain adibidez, azalorea eta produktu bertan dago temporadako. Aste azkenetan. Ostegunetan, pasta edo arroza. Ostiraletan, patatarekin egindako, bai, patatak saltza berdetan, edo Errioxarrerara egindako patatak, osea, jaten dugu etxean bezala eta aliketan naturalen. Bale, neiko. Ez da gehiago behar, ze gero ja berotzen danean, ja berak hasiko da irakiten, eta irakiten hasten danean, ja gainezka egingo du. Eta ez du gehiago behar. Orduan, orain, botako diogu gatza, piperrauts zuria,
pizka bat, ze piperrautz zuria beltzaren kontra pikatu egiten du. Bai. Bale? Eta... Intxaur muskatua. Intxaur muskatua, hori da. Edo, nuez moskada, ezagunagoa dena. Bai, jendeak ulertzeko ondo, Hori da, gehien bat jendeak ulertu Zua jeriz nik izegin gut. Orduan, jarriko dugu zu bizian irakiten hasi arte, eta gero mantenduko dugu irakiten temperatura oso bajuan, ez hartzeko zertaginaren edo kasolaren azpikaldea, mugitzen noizean behin, patata desegin arte. Kondutan izan behar da, urarekin ez da pegatzen, baina errein aldala. Esne gainero esnere bizinanekin kontu zibla. Kontu handiagoa eukin behar da, bale? Vale. Eta gero ingo duguna ja turmisarekin danen pasatu, eskolatu barik, eta ja eukingo dugu patata krema bat. Vale. Eta oin pipermorroa loditen barru, ez? Pipermorroian ura loditzeko. Ikusten duzu hemen, pipermorroian zelango transparente dagoen, ez da? Ura bakarrik dalako, likidoa da, hemen ikusten duzue, ez daukala pulparik ezebez. Ez dauka piperra zati bat ere ez. Hori zeiten duzu, trapu batekin bainat iragaztu. Hori da, sukaldean ez da meina izeneko trapu bat erabiltzen da, baina koladore batekin etxean nahi alik eta finen, piperren ondakin edo azal zatitxoren bat baldin badago bertan geratzeko. Eta hau, zurtan jarriko dugu irakiten, eta irakiten hasten danean, egingo digune da loditu maizenarekin. Maizena urrotxetan desegingo dugu pizka bat, eta ja irakiten dagoenean... baduko zor. Hori da, bai. Lehen hartu dizut. Bueno, baina, eta hauek 2017ko bidaiak izan dira. Bueno, esan duzu horre egon zinetela, baita Ego Ameriketan, nune egon zinen? Ekuadoren, Kiton. Egon ginen bertan, bueno... Zer moduzko sukaldaritza Kitokoa, ero horre Ekuadorren? Ekuadoren baita ere, badaukate arrainetan gaizkiagoari dira, baina bai tuberkuloetan patata munduak direzela, boniato, batata, topinambu edo pilo bat olan patata klaseak oso nabarmenak eta oso aberazak dira horretan, baita ere zeretan, barazkietan eta fruituetan. Fruituetan izaten zen hango merkatuak, kolore bat, gainera lore asko saltzen dira bertako merkatuetan. Han loreak erostea, beraiek oso ohikoa, doana bera merkatura doan andra bat, etxeko andra bat, beti loreakin doa etxera, botatzen da, eta Ekuadorek produzitzen du loreak Holandan eta bai Europa mailan saltzeko, bertan. Kaianbe igo nuen volkana, mendira joan nintzenean, han ikusten ziren, galdetu nion, horrek, zelan dira, negutegi oso handiak, eta hori, zer dira horren negutegia, eta hori dira, lorak. Eta berak Europara bialtzen dituzte, bertan Europara saltzen dituzte. Eta orduen imaginatu zelango kolorea daukaten hango merkatuak zigor. Da, espektakulu bat, ez da? Eta gero, hango fruituekin, fruitua daude... Baina fruitu oso nada daukaten. Hango mangoa jatea bertan... Ez dauka ze ikusirik, guk hemen jaten ditugun bananak, ez piña eta jaten duguna, ero mangoak eta... Ez daukate ze ikusirik... Ez daukate ze ikusirik. Hangoa daude puntuan... Momentuan jasotzen dituztelako, baina hemen azkenean... puntuan ekartzeko jaso behar dituzte, 3 aste lehenago, eta jaten ditugu, Eta bertan jatea, eta oso ondo bitu ekarri dizut, zuk ikusteko Ekuadorretik, piperrauts beltza ikusteko, bertako piperrauts beltza edo ningoa, zer ezberdintasun dauka aroma munduan. Hauek, bertako La Casa del Hogar de Jesús, nik daukat lagun bat dala, bera Txilen bizi da, baina bera kolaboratzen du ume behartzuekin Kiton, Ekuadoren, eta enteratu zanean, onan autorrela zurekin, opari bat egin nahi izan zuten bertako umeek, eta hau zuentzako ekarri dute, eta bitu hartu barri dagoen piperrautza. Ostra, ez dauka hemen goraik? Ez dauka hemen goraik, da kriston agradablea da, ez da? Bai. Bertako, eta da orain egindakoa. Ekuadorretik, Kitotik, produktua orain dela egun bi ailegatutakoa. Ona, eskerrik asko. Hombre. Eskerrik asko, eta guk erabiliko dugu hemen txorien, Ze Euskal Herrian hainbat errezeta dauzkagu, erabiltzen dituguna, piper beltza. Oso ondo. Bagoaz, ja ikusten dugu irakiten dagoela, eta orduen egingo duguna da, sendotu. Joango gara, astiro, eta berak izango dugu zein neurri edo zein kantitate edo zein puntu arabera, bale? Apurtxu bet gehiago, hortxe, kontuz.
Hau dagoeneko irakiten jarri, zenba denbora beharko du gutxi gora bera? Patata berria da, eta hau 10-15 minututan ja bigun egon da. 15 minututan, bai, Bai, ze gero gainera trituratu egin behar dugu eta berriz berotu. Orduan ez du ikingo gordin zaporea hori, bale? Botatzen dugunean, maizena likido batetara irakin egin behar du beti. Ezin du orduan, orain bota dugu eta irakiten itxe egin du, baina barriro iko diogu. Topera hemen, irakin beharra du, ketzeko zapore gordina. Eta berkarrik eukiteko piperran zaporea. Nik uste dut honekin nahiko izango dela, eta gero emango diogu gatz puntua gehiago behar baldin badu. Vale. Eta orain, badaukagu ja prest. Hau, falta zaiguna da, arrautzak bukatzea, egin daukitea. Arrautzak egin daia. Eta purea, krema egin da, ez? Hori da, arrautzak jarri diogu lehen esan bezala, 63 gradu 40 minutu, ja aurreratu egin dugu denporaz telebistan gaudelako, eta 5 minutu bakarrik falta zaio, beraz, trituratu, eta ja platera montatzen joango gera. Plater gehiago ekarri ditut, ez gaude bakarrik. Ez gaude bakarrik. Hemen talde familian gaude. Baina gaizki oitu behar dituzu, baina hemendik aurre esigitengo diat, horrela, niri. Oixo, falta gendun bakarrik. Eta ardo botella badago eungarren programa... Baina hori... Dala eta. Patata purea listo daukagunean eta platera montatzera gatozenean. Patata krema listo. Irakindu esan bezala, gurina gehitu diogu. Bai. Eta berrindu egin dugu. Hori da, bale? Hemen ez diogu, patata pura egiten dena ura kendu egiten da ez. Hemen dana. Bai. Gehi gurina. Bero daukagu bai, piperran, morroi piperren ura, bale? Eta ja, sendotuta eta gatzez ere puntuan jarri dugu. Vale. Arrautzak, begira. Nik, baina, a ber, oinatara, duda bat daukat bainat. Bai. Arroza no zein barlozu? Arroza berezia da. Habe ze usain daukan honek. Hor barruan sorpresa bat dago. Boilurra non zaila. Bilatu, a ber. Han, nun agertu dan. Eta hau, zeatik? Hori, babitu, azkenean... Boilurra erabiliko dugu, arrautzari gainetik botatzeko, baina boilurra zikatzeko, arrozetan sartu eta arrozak hartzen du usain hori. Eta gero honekin risotto bat, arroz bat, bere zaporea dauka. Egiten dugu jatetzean, boilurra garaia dagoenean, onjoekin, risotto bat, boilurra, onjoak eta arroz berezi hau. Arrozak ja berak usaila dauka, Mira, truko bat, aizu etxerako, eta honek inten duena, lehortu. Horea, mugikorra, uretan erortze zaizuenean, ze esate dizute beti. Arrozetan sartzeko, ze arrozak iten du, ezetasuna zurgatu. Hori da. Abeitu, boilurrakin ere? Begida arrautzak nola geratzen diren, zigor. Ase ondo. Eta horrek berez daude, gorringoa, egin gabe, gordingo dira. Egin gabe, hori gero ikusiko dugu, platera apurtzerakoan, zuringoa dago, ja, gogortzen hasita, baina gorringoa dago likido. Eta hauek bezperan nini alditugu bainat, eta gero oskailuan euki, eta gero beratzeko zer ingo du, nola? Ur berotan atara eta listo? Bezperan edo egun batzuk harinago baita ere. Arrautza azkenean, poros beteta dago, eta oso ondo sartzen zaio, hotzgailuaren hotza, hori bai beti hotzgailuan mantenduta, baina 3-4 egun perfecto aguantatzen dute, gordin baino beto. Behar duzunean ur berotan sartu eta listo? Ur berotan sartu, hemen epeldu pizka bat arrautza, eta jau jongo gara platerak montatzen. Oso ondo. Bai? Vale. A ber, hirugarren maikoak, bigarrenak. Ez, bueno, lehenengo moduan izango zen, ez? Daukazu, Hori da. Lehenengo moduan. Hori da. Bueno, aurrena izan dute karpatxioa, eta hau izango zen, bira, lehenengo on bat, ez? Hori da. Lehenengo plater bero bat izango zen, bale? Jauregi barrian, badago orain bertan, plater hau, temporada dalako, piper morroien garaia da, neguan gaude, eta plater hau daukagu menu, degustazio menuan, bale? Orduan, jarriko dugu azpian, patata krema, bale? Eta minat, hau montatzen duzun bitartean, ja, ordua juten ari zaigu, kartela egon dira jende ikusten, hasieratik, eta hori da, 2017ko bidaiak eta kontatu izkiduzu, 2018ko proiektuen artean, hau badago, ez? Zer daukazu hor, buru hortan zer dabil? Sekildien zara hon, hori ni badakit. Go gizakiok helburuak behar ditugu, eta nik helburuak jartzen naiz nire buruan, beti ikasteko edo hobetzeko, ezta? Eta hau, pizka bat da laguntzeko Pakistaniar herrian, badakigu Feliz Iñurrategi Fundazioa bertan dagoena, Batistanen lanean, han bertako neskak ez dute ikastolara joateko aukerarik lehenengo mutilek joaten direlako, eta igual familia ahaltsuak bai joaten dira
familia altxuetariko neska horiek, baina asko eta asko ez dira joaten. Eta orduan hemetik, 50 euro gaitik eskolara izatzen duzu edo ikastolara joan aldi da neska bat kurtso osoan, ezta? Eta orduan da gauza bat laguntza gitxirekin asko aportatzen dana eta Jauregi Barriatik kinu bat nahi izan dugu laguntza hau betetzeko. Begira, hor behian daukazue, baltistan.eus eta hor sartu, kontu korronte bat dago, eta 50 euro eman da urte osoan sartu alduzue, neska batek ikasteko aukera izango du. Hola, nik uste du... Gaina, bertatik egin dago, Bilbon daude sortu zan laguntza hau egiteko, eta dala 100% Euskal Herrian sortua beraiei laguntzeko, ez dala diru bat ez dakiguna nora doan. Eta hori da asko egiten du gaur egun. Bakizu, baltistan.eus. Apuntatu eta sartu eta, aizue, zerbait polita ez, da... Guk gurera. Bai. Hau gailu hau ere, Japoniatik ekarri dut, azkenengo bidaian. Arrotzak eta urak entzeko. Askotan, eskuakin, ibiltzen ginen, eta jatetxo batetarako, esan oso aproposa, itxura. Eta orduen hemen egiten duguna da, ja urak endu, eta bitu arraultza nola egokitzen dugun platerian. Ze hona. Bat. Eta Felix Inurrategia aipatu duzula. Bai. Felixen naia, Alberto. Bai. Albertokin ere zerbaitetan. Gaur etortzeko basan Alberto, baina agenda kontuak medio ezin izan du, baina karriko dugu, lasai. Eta horre, Albertokin da basai, goimendiko kontuak astu gabe, hor basabiltzate zerbait egiten, ez? Pasan urten ezagutu nuen eta beste helburu bat jarri ginen biok, ezta? Eta orduen, bukatuko dugu, arraultza, pipermorroa, ero, urre likido, zoragarri honekin, bustitzen. Beti jenteak bota egiten duena, hori da, ogia zertako jartzen dugu, guzti hau... Zerbait kurruska, holan, koska iteko zerbait, ez? Hauan mantentzenko, ez da, Zigor? Ze askotan bestelan da sopa moduko bat, ez da? Holan gainetik, holan... Alboan, ze gainean gero boilurra botako diogu, Zigor, bai? Holan. Bueno. Hemen daukazue, arrautza temperatura basuan, patata krema... Eta, Zigor? Eta, hori boilurra edo. Boilurra. Bakoitzari, botako digu horrela. Honek, kriston aroma nik hemen usaina nabaria da. Bai. Arrautza frikitu batzuk, baina boilur pixatekin. Gainetik. Bai, hori gauza ona, urteko ardau bat. Bai. Ardaua esan dudala. Ardauan bila joan biko zu bukatzen dudan artean. Zein duko diazu zu? Bai, lasai. Esan bezala, orain, bukatuko dugu platera, Zigorrek itxi dit hemen lanak erdi eginda. Entzuten abil! Ez aio zer eskapatzen. Eta, azkenean, jarriko dugu ainanako gatza, bai? Oso ondo ainanako gatza. Eta hau, urteko ardo txuri batekin, gure laguna dan... Launa opategikoak, ez? Hori da, launa opategikoak. Gure laguna diren. Besarka hundi bat, unaseri eta familia guztiari. Eta familia guztiari. Usue, Iker, Todor eta danak. Bai. Astu barik. Eta beraik egin dute kriston ardo txuri bat, biura eta malbazia matzak biltzen ditu ardo honek, eta kalitate eta presioa nik enamoratuta daukat ardo. Baina zau bakarrik, beraien ardo beltzak ere. Hainbat egiten dute, bitu, orain dabiz egiten Zigor, bokoi, nik ez nuen ezagutzen, bokoi fermentaturiko ardo txuri bat. Zer da bokoi? 500 litroko barrikak. Barrikak 250 litrokoak izaten dira, dira dobleak, eta bertan fermentaturiko ardo txuri bat, eta dau kristona. Oraindik etiketa jarri bari daukate, eta zin izan dugu ekarri, baina hurrengo batean probatuko dugu. Vale, nik uste dut gaurko... Egungarren programa, ez da? Egungarren programa bukatzeko, modu ezin hobea. Baskari on bat, beti bezala, baskari on batekin lagun on bat ondoan badago hobe. Hau, Zigor, apurtu. Bitu gorringoa zelan dagoen. Nahaztu. Hau, apuntatu, gero jute zaetenean Jauregi Barriara nola egin behar dan, beldur gabe. Nahaztu, eta ja, jaten hasi ogia talak hartuta. Iñat, bota telefona.
9-4. 9-4, 6-0, 16-32. Ikusgarri. Bueno, Zigor, eskerrik asko. Proiektu guztiak aurrera joan daitezen. Bai, eta eskerrik asko zuen. Hemen dizaudenean, jungo gara korrik aiten, eta aurrezkoan kontua beste batera kutsiko du. Ze berrio etorri behar duzu. Atzo aurrezku bat egin zian, biankak jarri zituen altura hontan. Kristone perdiko hartu duelako mendian korrikan berarekin. Larrarin. Eta normalean, hori gertatzen danean, Kristone hartuta, joaten gara alik eta astiroen bide laburrenetik etxera, eta? Eraman zidan alik eta veloziade gehienen, eta buelta luzena emonda, euripean, hotzarekin, eta, hau da, hone dira lagunak. Zuegatik, topa.